Kaixo txorien astalen goxua gure artean. Kaixo ze horreturreta. Kaixo, ondo, metxe. Gazteburua. Ondo, lasai. Gu ja etxean kontatzen. Olentzero gehi egun falta daita, opariak ez da egiten. Jasi zerrenda itxen. Ume kontuak eta, bai. Holan gabiz, eta astelena, subia daukagu aste hontan, orduan, bueno, zuetako motzagoa, gu hemen egunero ongoa. Hori da, guretako astia motzagoa izango da, berez hau, astelena ondo asteko, eta isabe amaitzeko astia laister. Hasiko gara, bai, gabonetako erreztekin eta, igual, bixer, etzi edo, baina, gaurkuen mantenduko gara ondiokan... Lasa, bai. Denbora da, Gabon gabe. Bai, zazten di, justo, supermerkatutan da urritik, azten di polboroekin da, turroiekin eta, baina txorienen hasiko gara, gutxi barru. Azkeneko aztia. Hori da. Guziko. Momentuz, nekin biotena da, arroz bat, erremolatxakin eta azaloreakin. Beraz, kontakotzu zelan, eta gero, ingo beroa. Erto. Kasolatxo baten tipula eta apioa gurinakin erregoziko, porru bat bebai, gero erremolatxa laukitxotan gehitxu eta dana zuestitu. Arroza gehitxuko, apur bat txigortu eta ardua gehitxu lurrundu arte. Piper txorizero aragiakin batera. Gero erremolatxa suku batein gau eta salda bero apur batekin botako. 15 minutu kozinako salda apurka botatzen dan bitxartian. Eta gero parmesano gazta edo beste gazta bat erretilu baten borobiltxotan birrinduko, 5 minutu erreko 180 gradutara eta utziko osten. Eta beste katxolatxo baten, azaloria barazki salda apur baten egosiko, salda lurruntzen danean esnegaina gehitxuko eta zu motelian kozinauko. Bukatzeko arroza gaztakin krematuko eta azaloriakin, parmesano kurruskariakin eta tipuletarekin zerbitzatuko. Eta bakizu ze pasau jaten niri arroz batekin? Egin hauen aurreko denbora aldixen, egin hauen arroz bat. Erremolatxan erremolatxakin, desberdina izen zan. Baina gero Julenek gure gidoilarixak eraman zaren taper modura, baskaltzera bere gurasun etxea, eta ama etzako lagusta. Ez horan, zapori ez aukola, ja, baina gero komentatu zean, etxian diela oso klasikoa, jateko eta, baina, padre, hori egia betikoetara, oitxura daukau betikoetara joatea, eta normalean etxian, ni neu ere, normalean, arrandegira banoa, betiko arrainetara juten, nik badakit, beste arrain batzuk eta ikusten ditut, baina, bueno, kasu gehiago izan ditzen, eta ez badugu jatetxe batean, errezeta batean ezagutu, zaten du, betikoa funtzionatu badu beti. Zeusegatik izango da, ez beti esaten duguna. Bai, hori, umiekin eta asko pasatzen da, eta esan dutzun, zala, edo, emon dauela izen bat gaixotasun batei emoteko. Zer da? Hori, badau jendea, eskako nagusatzen gauza berrixak eta probatzea, ez da gaixotasin bat, baina, horrei deitxu dutzie, modu batera. Eta nola? Bestakin da ditzen. Bale. Gurotezan, emon dauela, gaixotasun antzera edo ez dakit. Esan da, gaixotasun ezin da esan. Izen bat jarri diote horri, ez? Jentea probatzea ez duena nahi. Entzako, nire txian, bizitza osuan, nire mamak, zuzara, miko bat. Miku, egun miku esan du beti. Oso, bakarrik lau gauza eta zako miku edan hori. Hori guk askotan entzun izan du. Ni egia esan txikitan niko mikuan nintzen. Eta bitxuain. Eta arrotza frigituenekin eta esnesopakin bizi nintzen, eta lau gauzakin, baina, egia da, 12-13 urtekin ero, batean amak esan duzteiz gertatu zitzaizun, hasi zinentan jaten, asko jaten, eta asko gehien jaten hasi nintzenean argaldu nintzen, zen lehen egia esan, noiko fuerte egon nintzen. Ni bakizun nun hasi nintzen jaten, zen nibe bai nintzen basande mikia, eta... Kampo egon zinen nire, txetik. Ez, nire amak bidali zuztan horan jangelara, bigarren mailan, enauen ikesi. Eta gero, ez dakit, 15 urtekin edo, ez dakit ze pasau jaten, hasi nintzen gauzak eta probatzen, zeren, probau bez, Osa, lehen, esaten nauen, ezkerja gustatzen, probau duzu? Ez, baina... Ja, baina ez dut gustatzen, bai. Eta hasi nintzen, eskontza baten, nire aman, nire itxan, nire gura zuen lagun bi eskondu ziren, Oiana eta Ainoa, eta narrazaten dauen jatetxe baten ingauen eskontza, eta hasi nintzen, hori, gauza berrixak probatzen. Eta nire ama, harritxuta. Baina, harritxuta benetan. Eta hortik hasi nintzen, egun horretatik, horatzau pila bat. Eta hori egia da, kontagu zer egiten zabizan da jarrituko horrekin. Betxu, inbiau arroztxo bat. Orduan, hemen txasiko naz, barazkixak erregosten. Hemen joango da apioa, porrua, errezetan berez naben jarri, baina betxu, puntatxoa unaukan... Horratzek aldean, eta, aprobetxau biot, gero tipula errixe jarrikot, eta bi erremolatxa. Erremolatxak, gisa da, kostaten diela aurkitzia gordin,
Ze normalian, supermerkatutan eta dendetan eta egoten zedinean, oskaiutan egoten die egositxaba, entxaladako, potokuak horrek izaten die, nekin nintxun erosiko, baina horrek ospinetan eta normalien izaten dabe, azukra purtxo batekin, beraz, horrek ez jaku balixo jaku, honek gordinak dienak, zuen frutan eta galdetu, eta bestela, supermerkatu haundixetan eta bebai egoten da. Javi Riberok, hemen gure sukaldia batzutan partekatzen dauenak, kontasuztan ze bere jatetxean bauka erremolatxa tarta bat, erremolatxa bizkotxo bat oso goxua, eta esan zuztan erremolatxak berez, hemen, Euskal Herrian jan izan diela urte osoan. Osa, ez daukela sasoirik. Baina, normali izaten dela txurixak, eta horrek ematen jakola animalixai eta gorri dauzenean, guk jendeak aprobetxa bitzen dagula. Baina... Egia esan remolatxa beti ezagutu dut. Eta hori, ez da idea, esan duzuen, baina egisa da, badala zerbait, modan dagoen zerbait, remolatxa. Bueno, lehengoarekin lotut, oso modan dago, kirol munduan, lehengoarekin esaten, jende askok, lehen esan duzuen, baina ez date guztetan, proba duzu, bai, txikitan, eta ez zitzen gustatzen. Baina ordundik, oindala 20 urtetik ona, ez duzu probatu, eta zure gustuak aldatu dira. Ja, baina, eta jende asko horrekin, urtekin, simaurrak eta atatzen zaizkigu hilea txuritzen joaten da, eta beste gauzatzu aldatu iten dira, gure gustuak tartean. Orduan, animatu zaitezte naiz eta zerbait, ez baduzu, gaina jendea hori, egoskortzen da, eta txikitatik, hori ezai gustatzen. Tartean nire familiko bat. Eta guk kuadriako batek bai izaten zaren. Igual, kuadriako viajia da nora joen, abizenian aukeratzen. Ezkin ni horrego nintzen txikitan. 3 urte zaukatzunean, etzala akordatzen, eska. Ez, orduan guazen. Hori da. Bueno, hori, esan dago, erremolatxa esan, kirol munduan oso modan dago, aurtengo, txerrindula itzaro pixka jarraitzen duena, turrean dekusi dute, ez? Han, binegarreta honek irabazleak eta bukatu etapa, eta han kartzen zioten poto bat, eta erremolatxa sukuarekin, ez? Eta oso, modan dago, esaten deitzen diote, epo naturala, ez? Epoak egiten duena, azkenean, gure... epoa hospitaldean ematen didan jendeari, ez? Horrek ite izuna, globulo gorriak igotze izkizu, orduan odolean oxigeno gehiago garraiatzen dizu, eta kirolean, hori gaizki dagoen norbaitentzako ondo dator, oxigeno gehiago oxigenatu iten da zure odola, eta muskuletara oxigeno gehiago beltzen da, kirol mailan trampa danez, egiten duena da, hori, zu gutxia honek atzen zara, oxigeno gehiago iristen da zure muskuletara, gutxia honek atzen zara. Remolatxak funtzio hori badauka. Egiten digu guri nitratoa sartzen digu, eta horrek nitrito mailak igo egiten dira, eta horrek egiten duena da oxigenoa garraiatzen du odolen. Orduan, kirol munduan, eta aldala beti, hori, gordinik erabilea gara. Orduan, likuadora batekin suku hartu, eta jendiak, goizero, potoa, oin dut hori pastillatara olan pixkatu lan uste dute. Aipatu dozunean, modan dagoela eta nik olan... lehenengo gauza indoztana da harritu, baina ontxekero esan dozula ikusiot belardendetan eta saltzen da bera hori pastillatan, ikusiot hautzean, bai. Neurri berdiak, jendeari egizan, erremolatxa sukua gozoa da, oso zapore gozoa duka, baina holan, zeberez onua garri izateko uste dut ez da, 300 gramo, litro erdiero eran barri, eta holako basoka bat erremolatxa holan, oin badaude, horre, sagarra, erremolatxa eta jengibrea, holako irabiakiak, etxean egitekoak, hauek. Ananakin eta erremolatxa oso ondo geratzen da, udarea, erremolatxa, eta holako irabiakiakin, eta horrek... Bakitzuzetan geratzen da oso ondo bebai, hau, gazpatxuan, edo salmorekoan, ze mototza holan ikutu bat oso gozua, eta azkenean, azukria be, erremolatxatik ataratzen da, ez? Interesgarria dana, esan. Ez, negarroz nabiela. Lase. Hortaz gain, C vitamina piloa dauka erremolatxak, orduan, oin negu gara irako eta interesgarria dan zerbait, ensaladan jan dezakezue, bakizu hor egosita, vitamina aldetik eta jetxi egiten da, baina, ala ere onurak ematen zionak pila dira, eta, barazki moduan erabili aldugu, ensaladia errusiarrarinik botatzen diot egia esan, eta beste ikutu bat ematen dio horre oliben gatza, oliba botatzen izkiozu, eta hor gazi puntu erremolatxaren gozoa, eta nasketa hori ondo dau.
Baita, kolorea emateko asko erabiltzen da, pastari eta kolorea emateko, holako hori humusa bezalako kremak eta larrosa kolore hori inoiz ikusi duzu, ez? Hori erremolatxak ematen dio, eta baita gozo puntu bat, ez? Orduan, interesgarria den zerbait? Eskuei koloria emoteko hau kosinatzen duzun bitartean. Erremolatxak nik ez da izerrezeta genukan, erremolatxak pila erabiltzen genuen, eta guanteak erabiltzen genituen. Hauek, badaude hainbat gauza, sukaldean, asko inbar duzunean, orburuak zuritu eta olakoak, komenigarria izaten dela, asko itezenean, guanteak honek silikon asko bat, olako guante batzuk, plastikozko batzuk jarri, eta haiekin garbituz, ez dela eskua geratzen ziren, beltza eta sukaldari bat olan esku beltzekin, zikina eta limoiakin garbitzen horri biltzen ginen da. Bakitzen honik ikusi jendia eskularruak erabiltzen? No. Hamburguesa dendatarata doianean, ontxe bat birala egin jaz, hamburguesa batei botatzotzena gazta gainetik. Hau da, zuri zarbitzatzen dutzue, hamburguesa aretsuga, tomatea tikula, aragisa, irugerra, arrautza, gorazun dana, ogisa gainean, eta gero, olako lapikotxo batekin gazta saltzaz beteta, holan urtua, botatzotzu gainetik, ogisan gainetik. Ogisan gainetik? Gero, mototzu eskularruak, da holan janbiuzu, ez dakit, ze necesidade. Dan asmatuta, hori da zerbait berri aikiarre da, ekologikoki ez da bat ere, nik azkenean gu esatizu, gu berabiltzen duen, da momentu puntualetan, da egia da hori gabe gero garbitu, esan dagoa limoiarekin, da igurtzita, limoian azidoak eta garbitzizu. Baina ze behar dago gazta holan gainetik eta horrela jan behar da. Esaten baizu gero sardeskari, ze badao jende bat, eta egia da, badaudela hamburguesa batzuk esaten duzula. Ikusten duzu eta nola jaten da, hau, nundik heldu ez dakizula platerean azpian instrukzioak, gero jarri behar dizkizute, ze nik hau txikia daukat, eta egia esan, naiz eta hundia izan, ez dizu ematen hori ematen. Orduan, ez dakit, erditi moztu, eta pusketa txikiak jaten, edo... Lehenko gunean, artikulu bat irakurri nauen, eta esaten zauen, egiten zauen berba, hamburguesan evoluzioa iburuz, ez? Eta esaten zauen, hamburguesak, dara, akats bat, zerabiz azten, goitxi bera vertikalian, eta zibiko zien zabalian. Hor zentzuke dauka, ogitarteko baten antzakia hartu, jateko praktiko izatea. Bestela emoten dago, horako kebab bat edo, askot etorten die bai, igual, laban batekin holan trintxauta, ze bestela, ez da holan trinko mantentzerik, hemen zein jo. Baina oso ikusgarrixea da. Eixa da zu duzte zola handia, eta geruza ezberdina ikuste ikuso, aragia, gazta, irugi, arrautzan, dariola, gorringoa, eta bai, baina praktikoa ez da bat ere jateko, nik zen egin esatea. Patrik esan duena arrazoia dauka. Hor pixkat luzetara, inbarko zen, luzetara eta jateko erraxagoa, gure betiko ogitartekoa. Baina gaurkoan, ez hamburguesarik ez ogitartekorik, gaurkoan, erremolatxa arroza daukagu hemendik, ikusten dozu esaten duten moruan, zelan daukagun gure taula, zelan daukaten nik eskuak, eta hemen erremolatxa bat bakarrik sartu detenean da, bitxu, emondo detenean ja, buelta bat bakarrik, dana, larroxa koloria hartu dau, ontxe beste bat gehitzen dut zagunean geixau, eta gero, hirugarren erremolatxakin egin gau, ez da izango erremolatxa sukua, baina ingoguna da, urakin, irabiatu bat, besta ez da izango, urakin, birrindu pixatea. Baina bai, birrindu urakin olako, salda larroska bat lortu arte, horrego bai, emongotza, kolore, geroz eta geixau gure arrozai. Apioa sartu dugu, hemen apioa sasoiriko berena da, orain abendua eta martxoa bitartean, orduan, hemen, apio mota ezberdina daude, baina ohikoenak zuria eta berdea izaten dira. Eta apioa da, niretzako bada, pixkat, ez duzuenok ezagutzen ero. Oso aromatikoa. Espeziakin desaten duguna. Zerbait berria nahi duzue probatu eta ez dakit, ez? Guk hemen indugula, ero kurriarekin, ero jengibrearekin, ero apioarekin, apio erabile behar duzuenean bebai, neurri ez erabile. Hasiera neurri segi, esan indarra handia dauka. Eta, barazkin guk, saldetan da oso ohikoa da, salda bati botatea, eta apio adar batek zaporea handia ematen dio, eta edozeri, botal diogo, erregosteko eta holan, erolako errezetetan, baina neurriz erabili, zegia da, apioa gaina bada gauza bat, ero gustatzen zaizu, ez dizu holan grazia handirik egiten. Orduan, erabili behar zuen, neurriz erabili, interesgarria dan barazki bada, baina hoxe, gordine janalda, kozinatuta janalda, oso ohikoa dira honek gordinik, balen humusa aipatu duzula, makiltxo moduan hor, nien eiz oso salea, holan jatean, aukeran ogiarekin nahiago dut, baina, niri gordinik be, ez jata asko gustatzen, normalien saltzen daize, betxu, holako adarretan, eta
netako akatsika hundixena, izuten da, ez da bera bakarrik bat saltzen, edo bi. Erosi bezula sorta dana, sorta esaten dira, olako, ez dakit, hogei adar, eta hogei makiltxo, orduan, netako, bat, igual, boloñesarako bat erabiltzen dut, arroza itxeko beste bat. Boloñesa mitxe beti erabiltzen. Pestoa geratzen nahi da oso goxoa baita. Pestoari pixka botata ere, aukera badao. Bai. Pesto saltzan? Pesto saltzari ere, bai, berzioa badao apioarekin, oso interesgarria da. Enak isen. Eta olakotan, bai, baina gero pentsatzen dut, joseingot honekin danaken, bati, pure bati, beste bate, hori humusakin gordinik, baina normalian ez dut dana aprobetxatzen hori saldari, Bai, baina ona daukala, Patri. Guzeran, asteak irauten ditula Euskailuan. Eta bada barazki bat irauten duena eta aguantatzen duela, eta egia da, itxura berdina dauka, bitzen diezu, eta zen modu da, ondo nire metxe freskuran, gustora, eta berdin, ez da holan, beste barazki batzun moduan simeltzen dela, ez? Hartu eta crunch egiten duela indik esan duzu. Orduan, lasai, aste batzuetan zer erabili. Bota oso pusker bat? Ez. Azkara, eskuak gorrixa daukana. Bota dau. Ez que justo garbitxo bat eskoak eta ondiokan gorri jarraitu dugu, ez que, bueno. Ordan, a ver, puskarra bota oso? Ez txistu basan. Nik ez du bota, ja ez du botaten, lehen botaten, ez atxorien, baina ez diate guzti. Bueno. Eta hori itzegin duela hemen oso osasuntxua dala, amasei hogei egunean botea berdia, ez da botatzen. Patri, normal, batzuetan kanpoara atatzen ez da. Bai, ziur. Eta botatzen du kanpoan. Nire euskerrak egiten da, zahata atatzen da, usaik ez, die horrek. Bueno. Baina zahatarik ez, txarra die besteak, estinak entzuten, eta batean, esatuzula. Eta hori edie okerrenak. Horre, bufa! Errua botatzen da? Jarraitzen, zebestela, hemen, errezeta, hori izango da horrekin saltzen gozu, ez? Hori da, honekin ingot, hori, holan laurdenetan, igual zati txikitxotan, engo ze hau gogorra da, beraz bieko zue hori dabeatzia, ura purtxe batekin, Padre, oimak uzetako da napia ona, oso kaloria gutxi dauzka, datozen egunak prestatzeko gure gorputza, ero ondoren, gabonan ondoren, kriston tirripaka dakartu ditu duela, bueno, garbitzeko oso interesgarria da, kaloria oso gutxi dauzka, orduan, bueno, orain erosten bauzu apio, lasai, ze gabonak ondoren oraindik ondo egongo da, eta erabili alko duzue, pizka zuen gorputzak garbitzeko, iten dituzuen kristoak egin da gero. Egin bar direla, Ura sartu dut hemen, eta ja, ura, segitxuan, ura kartu dau, bai, kolore larrosa. Oduan hau, irabetzera goiaz. Hemen, genunka, apurtu zan, holako, ondo, etortzen holako usakiteko, honek, badaudena, likuadorak erorrek batzu presioagatik eta horrek egizan goza. Holako gauzak eta iteko, atatzen dizutena, bere zukua bakarrik, eguneko egun, azala eta zuntzak eta kanpoan utzita, eta horrelako peste aterzi behar du. Horako katxara, segia da, errezeta pila daudela. Pobrien likuadoria. Pobrien likuadoria. Hori da porrean. Bueno, balio digu, bere funtzioa egin digu, eta gero gainera, arroz hau nik usteot jatuko dela gogi. Eta honei, bitxu, eskuekin ez dindu berdina baina... Baina, bueno, hori alfombra azpian hautzan sartzea bezala, hori lehen pelikuletan da, ikusi, marrazki bizidunetan hartu da, Pelikuletan bakarrik? Jendeak iten da hori, Patre. Zuketxean, ez da zuzakula egin? Erratza eta, a ber, nok pasatzen da gaur egun, zu hori aspiradora ero etxian. Ze gaur egun jadan, adokate katxarro borobil horian, kartian ibiltzen dana eta guko lakoik ez dago, ze egiazan gure etxian neko alrebesa da hortako, eta horrek, amak erosi zuen bat, eta zuena, alfombra kenduin bardia, gero aulkik ez dakizea. Ointxe ja, modernizatzen eta bada, zen nire amakartu zaren olako bat, lehen atara sana, blokeuta garatzen zaren dekula, eta netzauen eze behitzen. Baina ointxe bauka beste bat, txakurra emotatzalako gerra bat, hor joetan da, bera, genditzen ez dakiz, honei, ardaua, kasunetan botako zau, ardaua beltza. Horan, apurtxo bat, pongo gara hau, apura lurruntzen, eta segitxuan botako, arroza... Arroza horremen, hau izango zen, oinarria arroza egiteko, ez? Hori da, hau izango da, hori, gero pipertxori zerua bebai botako zau, arroza eta gutxinaka salda. Hau lurruntzen dan bitartian, betxu, engot, labaiko horretu jo batien, hemen, engot olako loratxo batzuk. Bueno, loratxo batzuk, borobiltxo batzuk, gaztakin. Honetarako aldozue, gazta parmesanua erabili, edo besterako gazta ondu bat, olako mantxego gazta bat, idiazabal gazta bat, edo guro zuena. Eta hau izango daka bakarrik birrindulan borobiltxotan, gero labien joango da, kurruskaria taratzeko hori arroza apaintzeko, eta bai, testura desberdin bat aukitzeko.
Bai. Zer apunta biozu? Labian? 180. Zan! Ona, ikuste duzean ikaste duna? Bai. Behin, holan, sorpresa emoteko jarriko, 180 grautara, 205 grautara... Bueno, bai. Bueno. Honei. Hipertxorizurua? Oso ondo. Barrura. Eta azalorea gero nundoa, Patre? Azalorea beste kasolatxo baten. Eta baina honi gehitu behar diozu, ero aparte jungo da, krema batean, ero nola da? Ez, aparte doia, baina gero zerbitzatuko dana batera. Bale, oso ondo. Orduan. Honei, behitu. Hola, nontxe, txigortu ingo. Azkenera, arrozak hartzeko, bueno, honen zapore, dana usaintzen da bia, bakarrik barazkixak sartu dotzaguz, Bai. Bau, bakitzu gure astelen barazki jaleak diela, eta ez da bola eragixan falta holan plater on goxo bat eiteko. Eta, kasu ondan guk, esne gainero erabili behar duzu, hor daukasuna. Bai. Ordan, veganoa ezan izango, hori da, barazki jaleen dako ere aukerak ematen ditu, naiz eta veganoa ez izan, eta hor moldatzea badao. Eta beti esaten du, aukerak ero, nahi izan ezkero honi beste errezeta mati, nik ero ingo duan nahi beste zerbait haragi moduan ero sartzea. Gaur egun, ia dena asmatuta dago eta aukera egoten da errezeta batzuk moldatzeko eta betiko errezetak jartzeko era barazki jalean ero, ez? Moldaketa ez da berdina beste errezeta bat izango zen, baina aukera badago eta aizu hemen animatzen zaizki ustegu probatzea da olakoak, ze gaina gagona datoz, eta esan dugu, ni nire etxean behintzat bat badaukat barazki jalea, eta maien dako zerbait prestatu beharko du, orduan, betikoa bera, ez burua, nik azkenean ensala pixka bat, egiten baitu zulan kroketa batzuk gaztarenak eta horrekin da moldatzen, ez maie. Zuk merezi dozu? Bai, hoxe merezi dela. Hori da, betu. Golan izango ziren, normalien honei, igual ikusi oso piruleta da izan jake jendeak. Zer gero makiltxuak jartze dituzte hemen, eta gero kurruskari ataratzen die, horako... Nik horren egin izan dudanean horrela egin izan dut, eta gero egia da hori urtutzen da, gero ostutzen danean gogortu iten da berrio, eta geratzen dira horrelako kurruskari, teia kurruskari batzu bezalako antzeko zerbait, ez? Ontxe hemen, hau erabiliko tolan gida bezala. Bai, neurrian. Bai, neurrian. Orduan, ontxe botakotzat. Sukua, erremolatxana. Bale. Honekin ja bukatu dugu, eta mentxe daukat. Eta ero salda, ez? Hori da. Eta salda jarriko. Salda joango gare gutxinaka jartzen, orduan. Ontxe gehitxukot. Olako bat. Bai. Gero hau xurgatzen dagoenean beste bat. Vale. Eta holaxe. Eta moitzen risotto moduan egiten jungo gara, Patre? Bai, ze gero, krematu ingo, esne gaina apurtxoki, apurtxo batekin. Gazta, gazta ez dio, gainen botako ez baita gazta. Kusiko. Bitxartian hau, labera. Zapala hori, improvisazioa, pilla. Hori da. Hau lanera ez labera, lanean gu gauz. 10 minutu, 185 gradutara, oain gonetan. Zuzendu papera. Barkatu. Bueno, esan dakoa. Apioa, ez dakit zer gehiago kontatu, apioan inguruan, ezer gehiago, soin esan alduguna da, nola duen errezeta. Oina saloreak ingoaz, ez? Oina saloreak ingoaz, osondo. Orduan, hemen jarriko bai. Hemen txingu, kasolatxo txiki honetan. Beraz, hemen jarriko salda apurtxo bat. Bai. A ber, hemen salda apurtxo bat berotzen. Bai. Pipipi. Haien ez dut asmatzen. Eta jarriko ditugu, honek azalore, loretsuak. Vale. Eta hori gero pure batean esan, ez? Ba, ez, pure baten ez. Bus bonina kontatu nuen, aldez, apioarekin, ja esan du. A ber, ez dakizurentzako txorien egorre jarri duzuena. Bus bonina hotza jartzen zuena, azenari ezitzein gustatzen. Eta orduan, agertzen zanean bus boni jatean, Ameriketako berzioari, horrek ezitzein, eta ari apio itzen zion koska, eta apio pusketa, apio jaten zuen. Gero zion musurik ematen ninori bi astetan, grabaketak eta gero, eta listo. Baina apioa jaten zuen. Zuk imaginatu grabaketa egun oso bat, apioa jaten egun osoa. Ze, latza, uriko, izan behar da. Batez ere, depora guztiak berdina jaten, ez dakit, zeke emango izunalako kurruskari puntua, baina... Modernidadiak da, zehose holan grabau da, gero errepikatu da hori, bai, ez?
Bueno, nik gero, bigarren errezeta moduan ingo ditut, pankeke batzuk, olako opiltxo horiek. Eta nik gaur, bueno, berzio ere vegano egin behar dudanez, hor, berez, olako osoiko izaten da, estia ero botatzea, olako agabe sirop bat ero. Eta nik erabiliko dut, bananen, Kanaritako bananan hori estia edo deitzen dana, ez dala berez estia. Azkenean hau da, bananean azukrea o sukua bera botatzen duen izerdia, hortik ataratzen dutena. Eta Malagan, omen dago, beste, bueno, enpresa, antzinekoa, 16. Mendetik egon dina, egiten dutena da, kainabera estia. Berez, ez dala estia, noski, egiten dutena, kainaberetatik ataratzen duten siropa erorrekin erabiltzen dute. Eta era tradizionalean jarraitzen dute oraindik egiten, ez? Hori nire sonan, ez da nire sonan, nire sonan arrasate da. Baina salobreinan, ere gurasuak etxe daukien sonan hor Granadan eta hor kainabera pila bat dauz, eitzen da rona, eta eitzen da olako, bueno, ez da estixa, baina bai. Hau da, enpresa da Nuestra Señora del Carmen, eta honek, ibai ondoan daude, eta, lehen gara batean gaur egun suposatzen dut ez, errota ibaiaren ura erabiltzen zuten, errota gero hartu zuku ataratzeko, kainaberana, eta gaur egun oraindik ez diote, hau da, iraungitze data jartzen diote jarri behar zaiolako, bestela ez daukala, hau da, Himalaiako milioika urtetako gatza, eta gero iraungitze data jartzen diote. Milioika urte dauzka, baina, 2025-erako kontsumitu imardu. Hauek jarri derrigortuta daude jartzen, baina berez, horrelako siropa hauek ero oso azukretzua dinez, orduan, bai, naturala da, baina kontutan izan, kalori pila bat dauzkala, eta hor, diabetikoa ero izan ez gero be, kontutan izan behar dugun zerbait dala. Orduan nik erabiliko dut kasu hortan, gaurkoan egingo dituan pankeke hauek ero hoi egiteko bananana, baina oso ezaguna dela, baita horren inguruan hitz egin egiten duen, Malagako Nuestra Señora del Carmeneko hori. Honei txapela hundixe jarriotzat. Ontxe behitu denboria izango da, hemen arroza bauko mugitzen, ontxe saldatxo, bai hori da, saldatxo apurtxo bat geixau, eta etorriko gara, abia, prest dauenean, azaloria be isa prest, labekua be isa prest, eta izango da, dana elkartzea, eta sukaldi apurtxo bat garbitzea be. Eskuak ez dakit lortukoten. Limoia. Hor daukazula. Ontxe erabiliko. Hemen bada gure risotoa ez da ondiokan, baina hemen gure erremolatxa arroza, bau krematxu, eta hemen gure bitxu, honek astak atara dutenak, labatik, kurruskariak dienak. Ordan bat atara dut, eta holan geratzen da, kurruskari bezala, bitxu probo. Ez dut ezo estizapore hartzen bukaeran? Bukaera baina, Bai, ez? Bauka, ez? Bauka aroma bat, bai, oso. Eta hasi, honez zentzauka, oin mosketa honetan, gu Patrik egarritako gazta probatzen egon gara, eta hemen daukagu gure tartean aditu bat gaztetan, eta ez dut, esti puntua bukaeran hartzen? Bueno. Joaten da, astigarragako poteuan eta, joaten da hor, da urrezko sudurra, daitzen dut. Bai, horrela da, bai, daztamen ez dauka horren ona, baina sudurra behintzat, esaten diote usaimena aldetik ondo. Zapureak bueno, bai, izango du. Izango da. Gozoa da, hola eta jazta. Neikua da horrekin moretzen, Patri. Hemen txe, bitxu, esne gaina zatitxuko bixen artean. Alde batetik, honek, paputxo bat krematzeko. Bai. Eta arroza bai aldi berian. Holan krematxu bihurtzeko. Arrozai bebai gazta jarrikotzau. Vale. Esti zaporeko gazta. Berat, sobratu azegu zerbait. Bai, sobratu da. Batzuk esan, estiot babukatzen hartzen, beste busketa. Jan egun guztia hemen txorienen. Hau da, marka. Hori da, eta hemen hau, hori, zutik kanpo. Bueno, nik oin, albiste moduan, bakizue, 10 egun barru, eta EITB maratoia hasiko dala, beste urte batez. Ja dagoeneko, 22 urte, Euskal Telebistan EITB maratoia bultzatzen, eta urtengo gaia minbizia izango da, eta gure lema hon minbiziaren aurka aukera berriak, ez? Horre, ETS Entol Sarmiento taldearen aukera berriak abesti erabiliko du. Ensaiatzen joan behar garela. Taukera berria. Horrendik ez. Jarri behar digute hori gainean nola da. Autotunea. Hori gozada, behitu. Ez da inoiz entzun gaitu zen guri abesten,
hemen egiten dugunean zuzenean da, baina ikusten agertu izan garean hor platoan, ero gala ezberdinetan, da katxarro bat, oiar baten hemen kukurrukoa sartzen dela, eta bestaldetik hor, ez da idolau kanario baten kantu alaiero. Ez pluralizauen, nik ondo abestan dut. Bueno, nire kasuan, parkatu, Patria, arrazoi dut kasu. Zuko ondo abestan duzu. Eskerrik asko. Ez horren beste. Orduan, abestuko dugu, hemen hartuko gara danak, eta gero telefono hartzen ere izango gara. Hala ere jaukera dago, nahi izan ezkero zuen doaitza emateko, eta lortutako diru guztia bakakizu izango dela, urten minbiziaren aurkako ikerketan bideratuko da. Orduan, gaur egun Euskal Herrian tasa handiena hildakoena, minbiziaren ondorioz da, eta Euskal Herritarron 174 daukagu gertuko, familiko, lagunen bat, minbiziren bat daukana, orduan, nik uste dut, horre jarriko izugur, kontuko horretatera aukera bat, nahi izan ezkero zuen doaitza emateko, eta ero, maratoian egunean, 14ean, Patria eta Bio segurenik aurre ongara telefonoan bestaldean, zuen deiak jasotzen. Beraz deitxu, eta konsidetzen bada, hori, agurtu. Hori da, eta eman. Danok ematen dugula, eta behar da eman. Eta aterkin Alberto egase aterako da kontuz, eta heldu ondo. Hemen gure Miramongo mikroklima. Bai, hori da, hemen, hola, izaten da. Bai, batzutan Donostin holan eguzkitzen, baina hemen? Hori da zuen herrian eguzki izan dut zuen, baina hemen, eta gaina hori egia da, hau aizegunea da, ez da, ni kometak eta maite dituzuen ero, baina holako bat pasate, torri txorien ingurura, aizea datorrenean, ze kometakin hemen ganateatzen dira, baina, bueno, bueltarik gabe. Zer bitzatzeko ordu, eta goztezu platero hori txikitsua beltza? Hau, bai. Vale. Gero ingo, da? Si. Hola, xe? Vale, eta gero zelan doa, azal hori holan osorik, pure bat izango da? Ez, osorik holan topi moruan edo. Oso ondo? Holan jarriko. Beraz, arroza, hemen ustaitxo bat holan falta da. Hainbeste gustatzen jatzen honek. Txikia, hundia? Hundia igual. Zerbait gehiago, nagusi? Nik uste dut honekin nahiko, eskerrik asko, Askar ikusi zaitxut. Justo kasualidad aurkitu ditu dalako. Bona, izor da, hor atzekaldean, azken aldean nituen aurkitzen borobilak, eta nun ete dauz da, hor atzekaldean hartu dira, eta zan da, taka. Bitxu, ondo etorri jatorduan. Bai, ematen duen saiatuta zegoela, baina ez. Hola, xe, hartukot, bizardexakin, hau, altzatzen duten, eta estan jausten. Vale. Ondo geratu da. Gero honek, hori ez, egozin ditugu, olako barazki izalda baten, eta gero, esnegainakin, inditxuguna da, esnegain zaporia emon da, krematxu egongo diontxe, jarriko ditugu hor gainean, pare bat loratxo, ara aukeratuko tau... Politxanak. Bai, hau ez dakit oso politxanan edo, baina... Eta hau nahi izan ezkero behai, oinarrian behai, pure moduan, birrindu da. Hori da. Ondo. Eta gero jarriko dugu, bukatzeko, gure gaztagaieta, holan, apaintzeko. Hau, berde apurtxo batekin hola etxen aukitzen bozue, holako olixo pikante batekin. Bueno, edo ze gauzakin be, limoi birrindura apurtxo batekin. Bai, horra jarri dugula azkenean ez du berabili, baina... Bueno, eskua, garbitzeko gero horre daukazu. Nahi izan ez gero. Beraz, hau da gure erremolatxa arroza. Jak. Deli. Turrieta. Saiatu beharko da, bitu nik biak hartu bitut. Bai, lehenko arroza. Oso goxua, Julenen ama, zu izena parkatu ez dakit. Baina, hau, Julenek etxea eramango du, eta benetan goxua da, Zu, ala ere, zure eritxea eman. Hori da. Eta ontsa zuk, orduan, pankekeak esan duzu. Bai, gozari tipiko bat. Postre esan bina, postre moduan be. Postre moduan ere, balia digo. Oso ondo. Eguneko bigarren errezataren garaia, eta esan dako, ingo ditugulako pankeke batzuk frutarekin eta estia beharrean, erabiliko duna da, banana hori siropa ero estia, ez dala berez estia.
Eta kondoko zut, nola ingo da lanean hasiko gara, azkar. Lehen bizi aukeratutako frutak azukrearekin eta limoizukoarekin erretilo batean jarri eta 10 minutuz 230 gradutara lamean sartuko ditu. Eta ero pankekearen errezeta ingo du. Horretarako lehengo osagai lehorrak nastuko ditugu, gero likidoa botako dizkigu, ondo birrindu eta sartai bat zutan koipe pixkatekin jarri ondoren, pankekeak egiten jungo gara, holako talo opil batzuk bezala, buelta eman, bata bestearen gainean jarri, fruta eta esti hau gainetik bota, eta zerbitzatu. Holan, askar, labur bilduta, baina, bueno, gero ikusiko duzu zer jungo garen hemen botatzen, Osondo. Orduan, esan dako, labea 230 gradu, hau da, topera, espaduzu labea piztuta, baina nik, aprobetsatu egin dut, zu piztu duzula lehen, eta erabilingo du, bestela, lapiko batean ere, guk hau ingo duguna hoin, berdin indezakezu, Hori, hantxe karamela esatzeko, da hori egongo da, hori gainetik jarriko tasuna, ez? Bai, gainetik, fruta kozinatuta. Oin, esazoi honetan, hobeto sartzen da kozinatuta pixkat. Bai, apurtxo bat epel, eta... Otzabarik. Honek gazteleraz tortita izenaz ezagutzen die, pankeke, eta Frantzian, krep ameriken. Ui, zele amerikan. Eurak badakitzu badukila euren krepak, baina izaten dira askoz be finauak, harinauak, eta betegarri desberdinekin. Eta honek di eurak esan da, gure krepak bezala, baina estatu batuetan hainbeste jaten dienez batzez be gozaltzeko, Amerikar erara. Eta azkenian, badia desberdinak ezagutzen badituzue, badakizue, izaten die tamainan be, olako txikitxoak, ez? Bai, opiltxoak. Bai, eta holan bilduta normalian bata besteen gainean, ez? Holan pixuka eta zerbitzatzen dienak. Eta hori, normalien legamia erabiltzen danez, pustuta bai joeten die. Hau da, sartzen dituzunean, gero burbuiak ataratzen die, da ikusten duzu zeran pusten dan, da hori. Zeten die, biguntxuak eta. Lehenengo aldia entzun nituena pankekeak, izan zen Mafaldaren ipuinetan. Mafaldaren ipuinetan, agertzen ziren pankekeak, pankekez danik. Mafaldan oso jarraitzaile handia izan naiz, eta bere kolekzio guztia daukago etxean. Eta horretan irakurtzen nioen, da nekin zer ziren. Hoi padezien, pankekez. Pankekeak, bueno, gaur ikusiko dituzu, taloak. Nik uste dut zu txikisa zinean bebai, botako zarela pipik altza luze. Ez? Bai, horra agertzen zen pipin baita? Bai, pipin agertzen zen. Pipik kosinatzen zotzan bere bilagunei olako tortitak. Olako baten. Berez... Ostra, bakizu pipina bakarrik izan zela 14 episodio grabatu zituztenak, saio bakarrik. Osea, ikusi ditugu milaka aldiz, baina antza bakarrik 14 grabatu zituzten. Oso gutxi. 14? 14. Dira beti errepikabena eta gaur egun oraindik ikusten nagoil, ez dakiz zenbat diren, baina oso gutxi, datu hori atara genuen gainera, eta joan izan gara beti berdinak ikusten urteetan zehar, ze gaur egun gure semeek baita ikusi dituzte, eta 14. Baina ez da bitzen sensazio holan errepikapenak dienik. Bueno, ez, baina, berdina zen. Patri, errezetak guk hau, bai ingo du veganoa, eta horretako berez pankekeak arrautza eramango zuten, eta nik hemen dekot linoa, esaten da, linoa hasiak inditu dana birrindu. Hau, nazten badugu urarekin, koiarakada bat linoa eta 3 urarenak, honi usten digu 10 minutu pausatzen, eta hau izango zen arrautza baten funtzio berdina egiten digu. Geratzen dana, edo gominarena. Baita, hemen. Batzuk erabiltzen zaren hori, hilia tete jarteko da. Neko mukitzu geratzen da. Orduan, hemen ingo duguna da, irin integrala, azukrea, legamia, altzagarri erabiliko duguna kasu hontan, eta gatza eta azukrea botako jo, honek lehorrak izango ziren, eta gero likidoak izango dira, arrautza hau, vainilla pixka bat, gurina ero eramaten dute pankekea normalean, guk koko olioa erabiliko dugu, eta edari vegetal bat. Kasu honetan, oloan aukeratu nik. Osondo, irin integralak azkenean laguntzen duzku digestioa hobeto itxen, eta gero asetzen bebai, denbora askoz be luziauz. Nik itxe ditut, gozaltzeko eta egon zelan denboraldi bat, itxen itxula 3 osagaiekin, banana, arrautza eta olo malutak. Eta holako tortipo datu itxen itxu nolan gozaltzeko, estia putxo batekin, jogurrakin, frutakin da, super goxuak ataraten ziren. Honek, azkenean, apurtxo bat denbora gehiago badauka, bez igual gozaltzeko lan asteburutan da, ez? Ba, egun berezietako, nik hau egunero bat. Bueno, a ber, gero egia da, ikusi izan ditu dela, supermerkatu handitan eta ja prestatutako hautzak likido bat, ero ura izango da normalean, gehitzen diazula, eta ja egin daukazula hori, eta
aukeran ikusten duzu ez dela gehiegi, ez? Hau iteko kostatzen orduan, intzazu ezue. Hori, nire lagun naroak beti itxeitxu horrek paketekuak, eta zaten dago, ez to lortu ondiokan. Errezetarik, errezeta pila bat probau ditxula, paketekuek berdina atabatzen dienak. Ze saporia, ez dakit, asko gustago omen jako. Esango zatau probatzeko, naroari. Hori da, zuk esan protz. Eta kontako zut. Bueno, eta hori, hau erabili barren, lioa erabili barren, arrautzak erabili alditu da. Hor, botau, koko olioa, vainilla estraktua, ja likiduen artean, eta esan dakoa, edari vegetala, eta birrintzen joango gara, eta gero, hemen, fruitak, horrek gorriak ero aurkitu nituen, baina nahi duzuen fruta, eta ero hartu ditut, alko etxean euskan bueltaka banana txip horiek, horre be, kurruskari puntu bat emateko, horiek ere erabiliko. Oso ondo. Zuk zegorlan gozaltzeko, ze honek berez jendiak itxe ditu asko gozari moduan hartu, pankekeak. Zuk normalen itxe duzu gozarixa, gazixa edo gozoa? Gozoa. Gozoa, zuk bai, Ni gozo zalean, ez? Ni oso gozo zalean, ez? Betu, zenbat pentsatzen duzu hartzen duzu estatu mailan, zenbat pertsonek pentsatzen duzu hartzen dauela gozarixa, gazixa eta gozoa? Unekotan. Nik esango, ez dakit, ni nire kasura era ingurura, euneko gehiago ez da izen batean, baina gozoa izango nuke gehiago. Bai, ez que nik, galdera itxen bostie, nik pentsako nahan gazixa geixau, zen nik, gazixa, ez dakit, nire inguruan beti gazixa izan da, eta ez, lau pertsonatik iruk, hau da, euneko, 75 eitzen dau gozarik gozoa. Bai, ez? Nik nire ingurura ikusita, oza, nahi dut esan, etxekoak eta holan gehiena, badaude batzu, gazia, eta gu bai, noizean behin aldatu egiten du. Astean egon baten, urdaiazpiko egozi tortilla bat egiten du. Gero bai egiten ditut, ogi txigortua, eta hori umei behintzat azina izartzen, ez? Ogi txigortia gurinarekin. Eta horrek gazitardean sartzen ditut, segi esan, espadio marmeladaik ere botatzen gainean, hori gazia da. Bai. Ordan, baina, aldatzen guten naiz, baina gehienetan, eta gure etxean nahi hau dituzte gozoak ere. Bueno, etxean ikusi dutena, azkenean, betikoa. Bai, azkenean, gozarixa pila batek jendek hartzen dago gaietak, maderenak, marmeladak, bizkotxuak eta olako gauzak, eta hori, ez omen da oso gomendagarrixa, azkenean da egun hastia azukre kopuru pila batekin. Eta munduko osasun erakundiak gomendatzen dau, zure kalorien bakarrik euneko bosta izan bidala azukrea, ez? Dala, gutxi gora bera, 25 gramo. 25 gramo egun osorako. Kontuan izan da, ez azukre libriak, hau da, ez azukria holan marmelada, gaietak eta horre gauzak, baizik eta danak, azkenean, urdaiazpiko be azukria dauka, gauza asko azukria daukie. Urdaiazpiko egoziak, bestiak ez. Orduan, danak ez, urdaiazpiko egoziak, horrek, jorkeko urdaiazpikoak eta honek. Orduan, gomendatzen da bakarrik, 25 gramo. Egunian. Eta kontako zutolan kopuruak hor dauz, zuek kalkulatzeko etxien zenbat gramo hartu duzuen egunien, zenik 25-etik ora, ia egunero hartzen ditut. Lau gaietek? Nik hiru hartzen ditut. Gutxi pentsatzen 6 gramo, pentsat gehiagokiko da bela. Bueno, 6 gramo. Kaferako azukre poltsetxo batek, 6 gramo. Bai. Biko jarakala marmeladak, 20 gramo. Beraz, horrekin ja, isa eguneko kopuru da dana hartu oso. Hau, gutxi pentsatzen gabe, kruasanak 6 gramo. Honek ez da ikusinik getxone saltzen dagoelako kruasan batzuk, kakao kremaz beteta, ez dakiz horrek. Claro, hasi gara, ja. Baina kruasan abera bakarri bada, bueno, egia da, gaineko geruzak ero. Ostorea da, eta ostoreak azkenien, Baina gainean gero, normalean kruasanak eramaten du... Olako barniz moruko bat. Eta hori gozoa da. Donutzak 10 gramo. Donutzak 10 gramo bakarrik? Hau txartu dauz ziur. Eta gero, laranja zuku basokada batek, 24 gramo, mesedez. Eta gauzak, orduan, karo, a ber, argi geratu da, laranja txukua ezazue hartu donutzak. Hau ez dakit norek zerrenda, hau ez dakit norekin dauen, nik pentsatate donuz enpresa batek, edo... Mesedez, a ber, horre, eta betikoa, kalidadeak eta kalidadea. Beitu ze jarri doztien emendik. Ai, zepolik. Zepolik, ja. Zein izan da. Aitxitxe zila. Aitxitxe. Bueno, gaina. Bukaeran ez dizaporea, Bai? Bai, atzen dotzat. Bai, honi bai. Bai, honi bai. Honi bai. Pila bat, Bueno. Oso na. Ez horiona gorka, eta bigotea. Ez da,
Guraso izan dira berriro. Bale, bueno, hemen ikusten duzu zulotxo batzuk egiten doazela, normalean honek pankekeak, bai izaten dira pixkat lodiak. Nola ditutzazu? Pankekeak. Guretutzu, pankekeak, horan hau zarraro bat. Bueno, eta zer daukan ere hau zak. Ez, txartzu lertu batzuk. Bueno, honei, oin, buelta emango jo, eta horrela, baina jongo nahi hemen, aurreratzeko askarriteko. Ikutxos bauzela olako sartai batzuk, daukiela formatxuak, emon da igual 8 edo. Eta borobila sartzen duzu, eta baina egia da, betxo, sartzen baduzu holan neurria, askoz gehiago ez da azten, eta hemen da, zaila, bueno, hasieran temperatura hartzea, baina gero ja, olako temperatura ertain batean, eta gero hemen bai, mendi bat eitzen joan barra. Horrena ezan oso salea baita Homer Simpson, ez da gertzen olakoa gozaltzeko... Garagardoa nagixo. Bai, garagardoa, ere, baina nahi dut esan gozarietan eta olako mendi bat gaina ez, oso da hori siropa gainetik olan indana erortzen da, hortzen bat gramo da azukre? 6 azpi. 6 azpi, zukua baino gutxixo. Bueno, guri utzi guzu hauek egiten, eta jongo gara hemen menditxoa egiten, labekoa denbora sartu diot, hori beste 3 minutu falta zaizkio, eta hori atarako du, utziko du epeltzen, eta izango da mendi honen gainean hori jarri, gero, hau, estia ez da, banana lehen aipatu dizuen, bananan siropa ero da, hau gainetik botako dio, eta hau txarra ezin dugun, inoiz. Bukatu ditu gure pankekeak, 2 menditzen ditu, ateratzen dira, guk egindako neurri, hau dira atera diren guztiak, eta oin ja hasiko gara hemen lizun jartzen. Nio. Botako diogu. Hortan bai, olako esne gainarrotu bat, jogurtxo bat, frutu lehorra... Jogurra, esne gaina hori postrerako izango zen despatre. Bueno, postra edo gozaria, be. Hau, osten utzi behar nuen, ero epeltzen pixka, baina, bueno, bere hortan holan bero. Eta orain, hemen, kurruskari ikutu emango diotena. Eta, pastel bat moruen, holan, laurdenetan moztu bida, edo... Hau, berez, nik kursi izan dena, jendeak hartu eta labanarekin, eta horrela da. Hola, goiti bera. Goiti bera, hartu. Eta hemen dauzkazue, gure pankekeak frutarekin eta banana estiarekin. Gaurkoan, postre modua, baina bihar nahi izan ezkero, osaltzeko. Eta tartean ez dio sartu ezer, Horda, nahi dut esan geruzaka, ze batzuk geruza bakoitzaen gainean, ez tipixka atera botatzen diote. Hori ja, nik uste gozoegia dala, ze horeak berak badauka azukrea, bota dio pixkat. Orduan, bueno. Oso goxua. Eta arrautzarik ez daukala ez da nabitzen. Hai postre politxein dau, menu politxa, eta bixara astertea. Batzundako ostirala igual, subixakin horre tartian, baina hori, bixar bueltan egon gara, beraz, etorri gurekin. Agur.